Zertan etorri gara? Kantatzera. Oso ondo, kantatzera. Eta hori esango dute Isusenen bere bertsoetan, kantatzera etorri direla. Aurrera ba! Mailakoa eta seigarren B mailakoan apur bat kezka ardura zeukaten urtearen erdian, haiek ez dituztela lortzen nahi zituzten gauza guztiak. Eta orduan eske kopla batzuk egitea erabaki zuten nori eta irakasle zuzendariei, ezta? Bueno, eta horretarako Uribe Kostako sopelaldeko antzineko doinu bat, getxo eta sopelaldeko antzineko doinu bat hartu genuen egiteko, eta zuen esku utziko dut. Hau!